Bideoklipak egitea ez da ohitura barrixa, baina gaur egun joera handia dau bilduma bat atera aurretik kantu bat irudisekin batera aurkezteko. Goi mailako ikusentzunezkoak izaten dira horietako asko, film laburren itxura edo formakoa. Arzateko Pletina ekoiztetxekuek askotariko estilotako kantuen bideoklipak egiten dituzte. Euren bitartez, bideoklip egileen lanak gertutik ezagutuko dugu gaur. Kaixo, Maite? Apa. Ondo? Bai. Bideoklipen inguruan egin behar dugu berba, eta, Pletinakuek badukatzu, horretan esperientzia. Bai. Hainbat indituzu, Adibidez, zeinentzako? Adibidez, azkena izen da Anixekin, gero egin dugu Biktimas Klubekin, Zero, Infarto, John Diller, ez dakit asko. Hor ikusten dut oso musika estilo ezberdinak dauzela. Bai. Horrek esango dau, batekin edo bestiakin jardun egiteko modua eta ataratzen den produktua ezberdina izan behar dela, aldez aurretik hori pentsatzen da? Bai, azkenian bideoklip bakoitza, genero bakoitzak dauko estilo ezberdin bat. Eta gidoiatik hasten danien bai beste modu baten hasi bizare planteetan. Osea, azkenian genero bakoitzak dauko bere kodigo propioak, eta horren barruan bai jolastu bideozu. Altzare urten apur bat bai, inobatzeko eta holan, baina beti jarraitzen daue kodigo konkretu batzuk. Bale, alde teknikoetan ez da larreile sartu barik, baina modu orokorrian, zan duz adibidez Anixekin, ez? Bai. Zabitzela, musika urbanoakin lotzen dugu. Kasu horretan adibidez, ze kodigo die? Sobre todo, dinamismo asko daukola bideoklipak. Azkenian, musika oso azkarra da, eta azkenian mugimendu asko eukitzen daue planuak, edo korte askotan aldatzen die planuak, eta gero bai plano motak bai oso ezberdinak dira. Ez dakit, adibidez, rapian eta holandaz kontrapikaua eta holan asko erabiltzen da. Osea, plano oso exagerauak esango ginen. Eta rockean igual da tradizionalaua dana, nik uste dut. Eta gero bai, sarte dituzun efektuak eta holan bai oso ezberdinak dira. Eta aukeratzen duzun tokixabe, estiloakin bat atorre edo hori artistaren arabera? Nik uste dut bai badoiela, baina, adibidez nik uste dut roka dala, igual mas estilo 80ero aldala izan, 90ero, holan vintage toke hori eukitzen dauela, eta urbanoak igual ez dauko hainbeste toke hori, ez? Sobre todo, ez bakarrik irudixan tratamenduan, bai lokalizazioetan eta ikusten da. Baina, apurrotola modeu orokorrien esan da, zein izaten da prozesua normalien? Normalian kontaktetan dago gurekin, eta guk direktamente botatzen du proposamen bat, hasierako proposamen bat. Eta gero, eurek ikusten badaue eta gustatzen bajakie, hortik azten gare gidoia apur bat lantzen. Eta, karo, kontutan eukita, ze aurre kontu dagoen eta hori dana, porque azkenian ez dauko zer ikusirik eukitzia, ez dakit 3.000 euro edo 800, ez da iguala. Orduan, klaro, hor bai egokitu inbizare eta realista izan, ez? Bezeruak lantzen dugu dana, denpora guzti izan gabiz eurekin berbetan, gidoia ja behin inda dauenean, gu azten gare preprodukzioakin, eta nik adibidez itxen ditut gidoi teknikoak, eta jokinek itxen ditu lokalizazioa bilatu, atretzua bilatu, bestuario, makillaje, biedan dana bilatzen da, rodaje egunerako dana presto egoteko, eta gero ja, azten gare postprodukzioakin, eta lehenengo bialtzen dut egu lehenengoko struktura moduko bat, eurek bai ikusteko. Azkenien ez da iguala nik buruan daukotena, nik ikusten dutela ze daukoten nire buruan, eta karo, eurek igual batzutan ez da bi ondo visualizetan. Orduan beti entregetan dugu hori eurek apur bat ikusteko nondik norako badan, eta gero ja behin ikusi dau bienean, guztetan jakiela, edo igual gure badabi aldatu planoren bat edo zehose, eta gero ja azten naz efektuekin, koloriekin, eta ja kredituekin eta bukaten gozan, ja. Film laburrak dira, asko. Oso profesionalak dira. Bai. Ez que, badaz bideoklip batzuk zuk esaten duzuna, die direktamente film laburrak eta
eta historia batekin, eta kontatzen dago zehose, eta bai, das batzuk diela horraz de arte, basikamente. Eta gero ja behin itxendo zuenien, produktua emon, bideoklipa emon, hor bukatzen da zeuen lana, zabalkundia bebai. Normalian itxen dugu reels bat edo bi... Labur pentso bat? Hori da, eurak jarteko sare sozialetan, azkenean bai guretzat, gure bezeruai ondo juten bajako guri bebai, ez hori da esaten ondoguna. Orduan bai, ateratzen dugu reels bat, eta gero hortik igual hilabetera edo lan bebai galdetzen dutzeu, aberse moduz, eta holan. Disko bat, bilduma bat atara aurretik, kantu bat argitaratzen da normalin, hori da joera. Eta azkeneko urtietan, irudita guzti dator. Zer garrantzia dauka horrek? Nik uste dut, abestixa ona baldin bada, eta bideoklip on bat baldin badauko, abestixa hobi hau badala. Ez dakitzelan esan. Irabazitzen dago. Irabazitzen dago, hori da. Eta gainera, hori, gaur egun sare sozialetan jarrin diosunez, bai o bai, bestela ez sare existitzen. Orduan, bebai da modu bat jentia engantxetako gehiago, ez? Zure musikakin aldo zu engantxau, baina irudi bat eukitzen badau askoz behin engantxe gehiago eukiko dau. Bideoklip bat ona bada, esan duzu. Bai. Hor dudabarik asko eragiten da norberaren gustuak, norberaren zaletasunak, baina profesional moduan bertan jarduten duzu lazuk, zer da zuretako bideoklip on bat? Neri asko guztetan jat, historia bat eukitzia, bideoklipak. Ez dauko zetan izan, film labur bat behintzet, baina behintzet zehose kontetia. Edo eukitzia, simbologia, metaforak edo zehose, baina irudien bitartez esaten dut. Neri hori asko guztetan jat. Adibidez, Rosaliako oso ondo erabiltzen dago horrek, rekurso horreik. Eta gero, evidentemente, planuak komposizio politxa eukitzia, kolore aldetik bai tratamendu hona eukitzia. Ez dakit, nik uste dut kontutan hartzen dutela apurua dana. Rosalia aipatu duzu, zure gustoko bat zaletasunetik kanpo baina apur bat produktu honak ataratzen daulak, hori jarriko zeuke adibide. Justo dauko bideoklip bat eitzen dela Pienso en tu mira, dala nire ustez bideoklip oso ona. Eske dauko simbologia asko eta benetan gero sartzen basare YouTubeen eta badaz kanalak espliketan dabiela ze dauen horren atzetik. Eta zelan indan eta holan eta esaten duzu, eske da pasada bat. Eta hemengo beste bat esango nauke Jofen handia bideoklipa, iruditzen jatela zine. Dauko danetik. Historia aldetik da brutala, irudi aldetik da bebai super impactantia, kolore aldetik gainera gertzen da Eneko Sagardoi, dela superaktore hona eta bebai, abestixak esaten dauena oso ondo islatzen dau bideoklipak. Eta pertsonaia ezagunak sartziak zertan lagunketan dau? Eltzen da pertsona gehiago, azkenian. Agertzen bada Eneko Sagardoi bat ja direktamente ikusten duzu eta esan duzu, ikusin biot. Aber zein dauen honek edo. Ados. Eta amets bat proposatzen badotzut, noren bideoklipa? Norena? Egingo zeuke, erokusteko jatzun. Hor ja bai zaletasunetik doiela, pentsatzen dute asko. Ingo nagoen lan Alexa Darkekin. Zer ba? Eske, me encanta. Eta nun ingo zeuke? Hori ez dakit, bilatu inbiko nagoen, baina leko lan dotore baten. Ados. Maite, eskerrik asko. Eskerrik asko. Segi horrelakoak egiten.